eta gehiago zait simbolikoa, bahiketaren fondo hori. Atziko peruenak aurreko batean, berrian esaten zuen, nik izanen balitu zazpiburu, bat txarra izan beharrean, zazpiburu hon izan banitu, izanen banitu, batekin pintore izango nintzateke, musikaria bestearekin, beste batekin herri literatura landuko nuke, beste batekin filosofia, beste batekin filologia, baina buru bakarra izan eta azkenean portuaria, tradizioa, aukera izan. Ni berriz, etxi ez eta nahi izan dut pintoren gana, musikarien gana hurbildu, haiekin aberastu, entzule eta irakurle eta ikusle moduan eta gero egile moduan. Ikusten duzuen bezala, disiplina desberdina daude gurean, elkartuta, fusionatuta, esan nahi maila desberdinak hartzen dutelako. Nik idatzitakoari Joserrek musika jarri, eta nik idazten jarraitu bere musikarekin. Mintxok musika horrekin sortu, hau da, esan nahi mailak gorpuztu zeo joan dira. Zentzumenak, zabaldu, emozioak, gogoetak. Barojaren esana, gero eta gaurkotua goa dutzen zait, ez da novela zer da bazaku bat, nun denak agitzen da. Ba, gaur egun are gehiago, ez da. Aukera da, gaur dena sartzeko, teknologiko gintzen. Teresa Colomerrek esaten zuen, la relación